Asteburu osoan zehar Euskal Herriaren naziotasunaren aldarrikapena guztiz agerikoa izan da. Milaka ikurrina ageri dira 3 etapetan zehar, 120.000 ikurrina eta Nafarroako bandera banatu dira. Bestalde, ikurrina erraldoiak ere izan dira ikustekoak. Artxandan, Plentzian edo Mundakan, 21 metro biderra 4 metrokoak ageri izan dira. Guzti horien artean, presoak etxeratzearen aldeko aldarriak edo independentzia leloak agerikoak izan dira. Bilbotik hasi zen larunbatean Frantziako turra eta Gasteiztik Donostiarako etapa izan zen atzokoa. Gaur aldiz Zornotzan hasi eta Baionara arteko etapa izan dugu. Berriz ere Euskal Herriaren naziotasunaren aldarrikapena errepideen bi aldeetan. Gabon, turreko 3. etapa izan da gaurkoa Euskal Herrian. Gainera, ia Euskal kostalde osoa zeharkatu du lasterketak. Zornotzatik abiatuz Baionara heltzeko. Jasper Philipsen izan da garaile gaurko etapan. 2. Phil Bauhaus izan da eta 3. Kalez Eguan. 193 kilometro batzen ditu 3. etapa honek. Euskal Herrian jokatu den azkena izan da. Arlo politikoan ere esanahi handikoa da etapa. Euskal Herria zatitzen duen muga zeharkatu duelako tropelak Baionako helmugarako bidean. Bertan, Irun eta Hendaia artean agerraldia iragarri du gure esku. Gaur hemen gare, bidasoaren alde batean, baina beste aldea ere Euskal Herria da, eta hori adieraztera eta herri batien nortasuna dituen ezaugarria bi aldeetan dagoela, aldarrikatzera ere, aldarrikatu nahi genuke gaurkoan ere. Baita ere ozen esan behar dugu Euskal Herriak erabaki nahi duela eta bi aldeetako Euskal nortasuna duen jenteak Euskal Herritarrok erabakiko dugula. Batzuentzako bidasoa muga bada, baina gure eskuk aldarrikatzen duena da zubi bat dela. Bidasoa zubi bat izango da, Euskal Herritarron arteko zubi eta bi aldeetako euskaldunok batzen gaituen zubi izan behar du. Etorkizunean ere eta hala izango da erabakitzeko eskubidea behin gauzatzen dugunean. Geroago helduko diogo turraren nondik norakoei, lehenago baina baditugu jorratzeko beste gai batzuk. Politika arloan agerraldia egin dute gaur goizean Gasteizko plaza berrian Joseba Zironek, Rocío Biterok eta Maialen Iriartek. Kongresurako Bilduren hautagaiak. Aurten Euskal Herria Bilduk izan duen gorakada nabarmendu dute eta uztailaren 23ko hauteskundei begira eskuinari aurre egiteko bidea direla azpimarratu dute. Momentu honetan, jada, begiratzen diogu begietara eskuinari. Eta gainera, askotan esaten dugun bezala, geu gara alternatiba bakarra, geu gara gobernu, udal gobernu aurrerako jata ezkertiarra Iruña bultzatzeko aukera. Horrezegatik oso urduri daude. Azken finean, erakutsi dugu, erakutsi genuen, gobernatzeko beste modu bat badagoela, modu jatorra, modu zintzoa, eta gainera jendearen bizimodua hobetzen duena, eta ez norberaren patrikak besterik. Eta gainera badakitelako iristen garenean iritsiko garela bertan gelditzeko. Iruñan berriz beste batzuk nahiago izan dute bidea eskuinari ustea, eta modu hortan hautsi dituzte jendearen ilusioak milaka. Akats larria da egin dutena herri honentzat aulki batzun truke. Uztailaren 23an dena den berriz ere ozen entzungo dute herritarrek esan behar dutena eta berriz ere oso argi geratuko da zein den herri honen lidergoa eramateko herritarrek hautatzen dutena. Jarraituko dugulako, berriz egingo dugulako eta berriz lehenengo indarra izango garelako. Gipuzkoako Foru Aldundiak osatuta, Mendozak gizarte politikak, ekonomiaren lehiakortasuna eta proiektu estrategikoak esan du izango direla gobernuaren lehentasunak. 9 departamentu izango ditu zuzenduko duen gobernuak. Hauetatik 6 jeltzaleen esku egongo dira eta 3 sozialisten esku. Lehen ahaldun orde nagusia PSeko kide den Jose Ignacio Asensio izango da eta ahaldun orde nagusi Maite Peña jeltzalea.
Araban bestalde, bigarren itzulian eta gehiengo soilarekin aukeratu dute Ramiro González jeltzalea Arabako aldun nagusi. 24 batzarkiden babesa izan du bere taldeko 15enak eta PSko 9enak gehiengo osotik 2 batzarkideren faltan. PPek zuri bozkatu du eta oposizio eraikitzailea agindu du gobernuari akordioetarako eskua luzatuta. Elkarrekin Podemosen 3 batzarkideek eta Voxeko ordezkariak ere zuri bozkatu dute. 3. jarraian hartu du Gonzálezek Arabako aginte makila. Azpimarratzekoa da, Gorka Urtaran Gasteizko alkate ohiak gizarte politiketako foru diputatua izango dela. Eta 3 egun barru Sanferminak hasiko dira Iruñean. Aurtengo jaietan 16 peinek dantzan jarriko dituzten pankartak jakinak dira dagoeneko, baita Federazioaren 25. urteurrena ospatzeko ekitaldia ere. Enrique Maia aurreko alkatea, Osasuna eta Errege Kopako finala, Irulegiren eskuaren aurkikuntza ere izan dira oihaletako protagonista nagusiak. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Frantziako turra, 110. edizioan, lehenengo 3 etapetan, 176 txirrindulari, 22 taldetan banatuta Euskal Herria zeharkatu du. Bilbon abiatu zen norgehiago kalarun batean, eta gaurkoan Bizkaian hasi eta Lapurdin bukatu da etapa. Zaleekin izan gara gaur Zornotzan, Aiara Durreta. Frantziako turraren 110. edizioa Bilbotik abiatu zen larun batean, eta lehenengo 3 etapek Euskal Herria zeharkatuko dute. 176 txirrindulari ari dira lasterketan parte hartzen, 22 taldetan banatuta. Eta horien artean, 7 euskal txirrindulari daude. Mikel Landa, Peio Bilbao, Jon Izagirre eta Gorka Izagirre anaiak, Jonathan Castro Viejo, Alex Aramburu eta Omar Faile. Hori bai, euskal txirrindulari horiek, 7 euskal txirrindulariek ez dute momentuz etapa garaipenik lortu, baina ikusteke dago zer gertatzen den, azken batean 19 eguneko norgehiagoka dute oraindik aurretik. Eta, Euskal Herriak ez du Tourmalet bezalako mendate mitikorik, baina zalei esker, izugarrizko dimentsio hartu dute Euskal Herriko errepideek, ilusioa, gogoa eta aldarrikapenak ere nagusi izan baitira. Hori bai, Frantziako turra aipatzen dugunean, bestelako gai batzuk ere erdigunean jarri behar dira, adibidez, 12 milioi euroko inbertsio publikoa duen ekimena dela, 6 kilometro ezi jartzen dituztela egunero, eta 150 bat kamio daudela lasterketa segika, ezta? Horrez gain, adibidez Bilbon, etxebizitzaren espekulazioa jarri behar dugu erdigunean, turra hasieraren bezperan, etxebizitza gau batek, 8.000 euroinoko kostua izan duela. Eta gero bestetik Frantziako turrak 1.800 voluntario eskatu zituen, zehazki enpresa horrek, adibidez, 2021 batean, 150 milioi euroko irabaziak eduki zituen. Beraz, enpresak irabaziak metatzen ditu eta bitartean langileak esplotatzen ditu, prekarizatzen ditu. Beraz, Frantziako turrak ilusioa eta aldarrikapenak ekarri dizkigu, baina aipatutako albo ondorioak ere aipatu behar dira. Ikusi ditugu, hombre, beharrezkoa. Gehiago ikusi gomendik pasatzen, así es que horrego behar da.
oso izugarria, oso polita. Bilbon egon nintzen, hasieran, eta Bilboko neko hasiera, bukaera, eta bai. Bai, noski, jarretzen gara lehenengo gunetik, eta egia esan itxel izaten ari da. Bai, biberon egon ginen, ikusten, atzo kurtzetan bai, eta gaur eta pezingoa ikusi, baina bintzetan ambientera etorri gara. ABC saltzen dugun, kanpokoak ikusteko. Ia etortzen bada zeuzer gehiagoetan. Egi esan, hori da munduari ikuspegi bat edo emateko da aukera on bat. Irtera oso berez izaten ari da, azkenean, Euskalduna gara, Euskaraz egiten dugu, Nafarrokoa, Ikurriña bai, herritasuna erakusten ari gara, herrigintza egiten ari gara, eta etorkizuna begira, egun berezia, eta ez gaurkoa bakarri, baizik eta etorkizunera begira jarraitzu egin behar dugu horrela. Ikurriña eskuen soltau barik, eta usto frantzez danak dardarak eipini guzela, hain ja ez talako ambientik egongo. Baina, atzeko pilona alegina ikusteko zen, Ez da asko falta izan, baina, zeiko dugu ba. Nok daki, ez da bakarrik gaur egitea, baizik eta egunetan zehar egitea. Segurazki esprinera bukatuko da, baina, egia esan, bai Peio eta bai Mikel horraurrien dauz, Jonatan eta bebai badabiz, hasi que, posik egoteko moduko. Gaur igual gatxau ez, atzo Peio gehiagoan intentue, baina, aurrera, igual, Joni Zagirrek edo ikusiko. Uste aukera badauzela, ondino luzie da, así que Euskaldun gogor, fijo, hori seguro ingo. Hombre, nik txondokoak, gustokoenak, bai Landa eta bai Pello. Hombre, nik gehien ezagutzen dudana da Pello Bilbao. Da gehien ezagutzen dudana, bai, nik ikusten, ez naz salea orduen, bai, momentu honetan, hemen gaude eta, ikusi behar da eta erakutsi behar da, Bai Mikel edo bai Peio gelditzea kristone izango ditzateke. Gustokona Peio esango neuke ez, kompletuena edo, baina, Landa behor dau, beti esaten dago gogor dauela, ikusiko urten egitean. Digo, Pogazar hobetute dagoen, atzo ikusi genduna, ikusiko dugu. Bai, nik uste dut danak dira, nitzako irabazleak, danak. Egia esan ez duko favorito nagusirik, baina, nire umiek Pogatzarrek irabazti nahi dere, hasi que, ikusiko dugu segertatzen dan. Ni binegarren alde, baina esango nuke Pogatzarrek urten ez dauela errezitxiko. Txirrindulariek Ikurriñen artean zeharkatu dute Irun eta Hendaia arteko zubia. Zornotzatik abiatu da Frantziako Turraren aurtengo 3. etapa Baionara bidean, esan bezala, 100 pertsona batu dira Bizkaiko herrian Ikurriñak eskuetan. Jasper Philipsen izan da azkarrena Frantziako Turreko 3. etapa honetan, lasterketa iritsi baino lehen ekimenak antolatu ditu gure eskuk eta Ekina Torrasagasti lankidea Irunen izan da gaur. Zoramena nagusi gaur ikaragarria, azken egunotan bezalaxe, Euskal Herriko ikurrak hemen eta han, errepide bazterretan, Euskal Herrian erabakitze eskubidea bakarrik ez, Euskal Herria badela eta izango dela agerian utziaz. Gaur gainera, azken kilometroak ditu, Frantziako Turrak Euskal Herrian, Baionan, gaur helmuga, eta beste egun batez, erabakitze eskubidean aldeko aldarrian nabarmena izan da, eta deigarria benetan, Santiago zubi honetan, nazioarteko zubi deritzon honetan, zubia ereki behar dela eta muga eraitsi. Hori da, aldarrikapena gaurkoan ikusten duzuen bezalaxe, beste behin ere Euskal Zaleuek ez dutela hutsik egin, eta ez diote hutsik egin ez aldarrikapenari, ez eta Frantziako Tour honetan joetakeari diren txirrindulari horiei guztiei animoak ematen. Ideak doinuak daramatzagu kolko
Bidasoa muga baino gehiago zubi izan dadin aldarrikatu du gure eskuk gaurkoan. Frantziako turreko 3. etapa Irunetik pasatuko dela baliatuz, Bidasoko mugaren kontrako ekinaldi bat egin dute. Eta horren inguruan hitz egiteko Josu Etxaburu daukagu pantailaren bestaldean. Kaixo Josu. Arratsaldeon guztioi. Euskal Herriaren zeharkaldia historikoa izan da. Nola bizi izan duzu zuek? Nik esango nuke pozez beteta eta harrotasunez. Harrotasunez, ze herri batek burujabetza prozesua egin dezan, aurrena eta behin herri sentitu behar da. Eta nik uste 3 egun hauetan errelatua irabazi dugula. Eta errelatuak diona da aurreneko 3 etapak Euskal Lurraldeetan eman dirala. Eta batzurentzat muga den hori, guretzako zubia baino besterik ez dela, Bidasoaren 2 aldeetan, Euskal Herritarrok eta Euskal Herria bizi den seinale. Pozik diot, harrotasunez eta eskertuta esango nuke. Eskertuta milaka eta milaka herritarrek egin duten alegina tarteko. Turra probestuz, Euskal Herriak erabaki Basque Decide nazioarteari mezu hori helarazteko. Jende askok egin du lan ugari eta nik uste pozik egoteko moduko eguna dela. 3 egunetan lan handia eginda, baina kalean ikusi ditugu ikurrinak hartuta, ikurrinak astinduz, ikurrinei hitzarazten, azken batean ezin dugu ahaztu, guk astindu ditugun ikurrinak Euskal Herriak erabaki Basque Decide jartzen duela. Eta horrek balio izan digu nik uste gure ikurretatik harago herri baten nahi hori adierazteko. Lehen ikusi dugu kale galdeketa bat, eta batek zioen herrigintza egiten ari garela. Nolakoa izan da herritarren erantzuna ez bakarrik Irunen, baizik eta Euskal Herri osoan? Nik hobeto ez nuke definituko. Ze ondo esan duen, ez? Herrigintza egiten ari garela. Egia da, urratsez urrats goazela. Eta esaten ari garela, burujabetza prozesuak luzeak dirala, eta prozesu horietan, oraingo 3 egunetan egindakoak ere mugarriak jarriko ditu, irudi ederrak jarriko ditu, hemendik ikusi baino besterik ez da gainera txirrindulariek eurek ere nola bizi izan duten ikurrin uholde hori, eta nola erantzun duten baita ere esanez batzuk eta besteek zirraragarria izan dela, mundiala izan dela. Nik uste gaur batzuk eta besteek badutela herri baten berri eta herrigintza egiten ari garela ez dezagun inolako zalantzarik izan. Batzutan, erabateko urratsak emango ditugu. Eta orain ostera, egin duguna da, eta gure eskuk egin duena da, probestu turraren pasaera gure Euskal Lurraldeetatik, eta elementu estrategikotzat landu guzti hori hilabete luzeetan, eta zeresanik ez dago gainera ikusita errepiden mosketak eta bar zer nolako alegin izugarria izan dan logistika aldetik ere gure eskuren baitan dabiltzan pertsonek egin duten lana, nik hemen publikoki eskertu nahi dut, guztien lana, herrietako ordezkari, eskualdetakoak, gure eskun bertan langile gisa ari diranak, zuzendaritzako kideak. Nik uste denon onena eman dugula eta horren seinale dela hainbeste irudi eder, hainbeste bizipen eta nik uste emozioetatik ere berriro erakutsi dugula herri bat bagarela, 7 lurraldez osatutako herri bat bagarela eta erabaki nahi duen herri bat bagarela. Lan handia egin duzue, Josu, 3 egun hauetan zehar. Horrez gain ere nazioarteko kazetarientzat txosten bat egin duzue, ikurrinak eta euskal ikurrak banatu dituzue. Turra bera nolabait esatearren zubi ere bilakatu aldugu? Nik esango nuke baietz. Gainera, hasieratik, zein zirraragarriak izan diran gure ikurrina ikustea
batzuren eskuetan, justu aurkezpena egin zen egunean, eta hor ja ikustea Euskal Herriak erabaki Basque Desire, zenbat lagunek bat egin duten argazkien bidez baita ere ekimen honekin, nik uste turrak jakin bazekiela nora zetorren, eta hemendik aterako da gure lurraldeetatik aterako da oraindik berresten herri bat garela. Eta herrigintzan ari garela, eta ikur horren bidez, nik uste gure izaeraren berri, behin eta berriro turrak eta turrari jakinarazi diogula. Eta zeintzuk izango dira emango dituzuen hurrengo pausuak? Aurrena nik uste tokatzen dela guzti hau pausatzea, balorazio bat egingo dugu datozen egunetan, eta balorazio ezinbestean positiboa izango da. Eskerrak eman Euskal Herritar eta Euskal gizarteari, eta batetik eta bestetik jaso dugun mezua da, zein garrantzitsua dan gure eskuk egiten duen lana. Gure esku ondo dakizuen moduan duela 10 urte jaio zen, 10. urte hurrena da hau, urte hau ekimenez beteta etorri zaigu, seguruenik datorren ikasturteari begira ere badugu buruan nondik eta nora heldu, eta tokatzen dana da eta Euskal Herritarrek hala adierazi digute, aurrera egin beharra dagoela. Erabakitzeko eskubidea, guztion eskubidea izan da, horri eutsi behar zaiola. Eta batzutan, aukera gehiago izaten dira presenteago egoteko edo urrats sendoago batzuk emateko. Baina egoerak horrela ez direnean gertatzen ere, gu ezin gara egoeren zai egon. Guk egoerak ere sortu egin behar ditugu. Eta nik uste, turretik ateratzen garela indartsu, ateratzen da indartsu herri izaera baten islada, eta erabaki nahi hori. Eta orain datozen garaietan, datozen ikasturtean, hurrengoetan, guzti hori bideratzea eta moldatzea izango da gure eskuk hartuko duen buruko mina. Beti ere, Fikoban, apirilaren 22an, planteatu genuen proposamen politiko horren gauzatzea ekintza plan desberdinen bidez. Eta hori, tokatzen denean ere Euskal gizarteari jakinaraziko diogu, eta seguru gaude, orain arte moduan, Euskal Herritarrok, gure eskuk egindako eskaintza eta aukera hoietan parte hartuko dutela. Mezu horiekin geratuko gara orduan, Josu, 1000 esker egindako laganagatik eta 1000 esker ere gurekin egoteagatik gaurkoan. Nik ezin dut gainera aukera hau pasatzen utzi, eskerrak eman nahi dizuetze, ekinek ondo asko adierazi du bere erreportai hortan. Zer nola bidazoaren bi aldeetan Euskal Herri bat badala, Euskaldunok bagarela, eta nik eskertu nahi dizuet bereziki baita ere gurekiko duzuen begirunea, eta esan eskertuta dagoela ze oso garrantzitsua da erabakitzeko eskubidea edabideetan egotea. Jendeak honen berri izatea. Eta pultsu hori herrigintzan eta naziogintzan ezin dugu galdu. Nitasunetik gutasunera eta komunitate izaera horretara bueltatu behar gara. Badugu lana eta ziur gaude elkarrekin egingo dugula. Aldarrikapen horrekin geratzen gara, Josu, 1000 esker berriro ere. Eskerrik asko zuei eta animo zuek ere. Eta aurrera jarraituko dugu politika, arlora egingo dugu orain salto, izan ere Araban, bigarren itzulian eta gehiengo soilarekin aukeratu dute Ramiro González jeltzalea Arabako aldun nagusi. Ramiro González jeltzalea Arabako diputatu nagusia izango da 3. jarraian, 2015ko foru hauteskundeen ostetik izan da karguan. EAJ eta PSren arteko akordioari esker lortu du izendapena.
Hala ere, oraingoan gehiengo zorik gabe. Gauzak horrela oposizioko taldeekin akordioak bilatzera behartuta izango da foru gobernua. Besteak beste aurrekontuak edota bestelako proiektuak aurrera ateratzeko. Aurreko legegintzaldian 27 batzarkide lortu zituzten EAJak eta PSEek. 2023-2027 legegintzaldian berriz 24. Guztira 51 batzarkide daude eta 26 behar dira gehiengo osoa izateko. Bozketan EAJak lortu zituen PSEren botoak. EH Bilduk Eba López de Arroyabe hautagaitza aurkeztu zuen. Beste alderdiei dagokienez, Elkarrekin Vox eta PP abstenitu ziren. Foru gobernuan EAJak 6 sail zuzenduko ditu eta PSEek beste 3. Ramiro González Arabako diputatu nagusia izango da. Cristina González lehen diputatu nagusi ordea eta enplegu merkataritza, turismo eta foru administrazio foru diputatua. Itziar Gonzalo, bigarren diputatu nagusi ordea eta ogasun finantza eta aurrekontuetako foru diputatua. Jone Berriozabal berdintasun euskara eta gobernantzako foru diputatua. Sarai Zarate ekonomiaren garapen eta berrikuntzako diputatua. Gorka Hurtaran gizarte politiketako foru diputatua. Anartz Gorrotzategi lurralde orekako eta lurralde antolaketako foru diputatua. Jon Nogales mugikortasun jasangarriaren eta bide azpiegituren foru diputatua, Amaia Barredo iraunkortasuneko, nekazaritzako eta natura inguruneko diputatua, eta Ana Delbal kultura eta kiroletako foru diputatua. Gauzak horrela astearte honetan izango da karguatzea. Soziometroaren arabera EAJak, EH Bilduk eta PSEek 5 eserleku lortuko dituzte hauteskunde orokorretan. Eusko Jaurlaritzaren prospekzio soziologoaren kabinetearen arabera Espainiako Kongresurako bozetan 5 ordezkari eskuratuko lituzkete Araba, Bizkai eta Gipuzkoan. Que la foto final no está todavía. O sea, podemos ver algo, bueno, una serie de tendencias, pero desde luego las cosas se van a mover de aquí al 23 de julio y vamos a ver cómo sigue evolucionando esto. Yo creo que va a tener importancia en los siguientes días. Akats larria da egin dutena herri honentzat aulki batzun truke. Uztailaren 23an dena den berriz ere ozen entzungo dute herritarrek esan behar dutena eta berriz ere oso argi geratuko da zein den herri honen lidergoa eramateko herritarrek hautatzen dutena. Jarraituko dugulako, berriz egingo dugulako eta berriz lehenengo indarra izango garelako. Bestalde musika izango da protagonista Germán Rodríguezen eta Joseba Barandiaranen omenaldian. Hilketen 45. urteurrena izango da aurtengoa. Espainiako poliziak hil zituen tiroz 1978an. Omenaldia uztailaren 8an egingo dute, arratsaldeko 1etan Oroitarriaren ondoan.
kutsu berezi bat eman nahi diogu ekitaldiari. Zere, guk urtetan zehar ikusi duguna da, memoria berreskuratzeko eta inposatutako isiltasun hori bukaera jartzeko horri, talde ezberdinak edo gizarte eremu ezberdinetatik ateratako mezuak ere agertu direla. Eta haien artean oso importantea, guretzat izan da lehenengo momentutik musikariek egin dutena. Bestalde, auzitegiak 3 eguneko epea eman die De Migueli eta Otxandian hori kartzelan sartzeko. Ostirala baino lehen sartu beharko dira kartzelan. Autoaren arabera, kartzelan sartu ezean, poliziari aginduko diote EAJ-ko 2 kide ohiak atxilotzeko eta espetxeratzeko. Nafarroako gobernuak musikariak ikastetxeetan programa etetea erabaki zuela salatzeko agerraldia egin zuten ostiralean Hezkuntza Departamentuaren aurrean. Antzirela, baina berri ona jaso zuten, egitasmoa ez da bertan bera geratuko. Euskara bideak hartuko duela aurrerantzean, musikariak ikastetxetan programaren ardura, guri inork ez digu ezer komunikatu, ez digute deirik egin, baina noski, izugarri posten gara, musikariak ikastetxetanek aurrera egingo duelako. Ederki prestatua eta guztiz interesgarria. Errepikatzeko modukoa, dudari gabe. Esker mina. Nazioartera salto, azken egunotan Frantzian sortutako liskarrei helduko diogu. Nanterren auto bat gidatzen ari zen 17 urteko gazte bat hil zuen polizia agente batek asteartean eta honek herritarrak haserretu zituen. 917 lagun atxilotu dituzte dagoeneko eta Macronek iragarri du polizia gehiago jarriko dituela egoera kontrolatzeko. Gurera bueltan, Tubisak ehuneko 50ko beherapena mantenduko du 2023an zehar. Abenduaren 31 arte ez da geldiaraziko beherapena bat txartela erabiltzen dutenentzat. Barik edota mugi txartelek ere balioko dute, baita buksek eta abonuek ere. Erabiltzaileek ez dute ezer egin behar, deskontua zuzenean aplikatuko baita. Azken egunotan jaso direnekin Irunera joko dugu orain, izan ere, Irungo alkateak lehenengo aldiz harrera egin dio Alarde parekideari. Egun historikoa izan zen iragan ostirala Alarde parekideko generalaren esanetan. 1900 gizon emakume inguruk parte hartu zuten desfilean eta lehenengoz gizonezko bat atera da kantinera. Aurrera pausoak ematen ari dire Irunen. Ekainaren 30 iristarekin batera, San Martzial egun handian urteroko alardeari ekin diote tradizioari eutsiz, baina zenbait ohitura hautsiz.
25 urteren ostean Irungo alkateak lehenengo aldiz egin dio harrera alarde parekideari, Jose Antonio Santanok. Historikoa izan da harrera hau, eta bakearen bidean pausoak ematen ari dira irundarrak. Santano alkateak azpimarratu du normaltasunez hartu behar direla bi alardeak, bakea nahi dela festetan eta instituzionalki errespetu berbera merezi dutela alarde publikoak eta tradizionalak. Gauzak aldatzen ari direla dirudi horren beste haserre eta negar eragin dituzten alardeetan. Udaleko talde guztiek egin diote ongi etorria desfile mistoari, eta hiriko bandera Oiana Brionesek Iruko udaleko EH Bilduko bozeramaileak eman du. Parte hartzaileek ilusio handiz bizi izan dute eguna, urteko egunik handiena eurentzat, eta 25 urteren ostean horren beste aldarrik eta borrokak bere erantzuna izan du. Baina historikoa ez alkataren harrera soilik, izan ere lenda bizikoz gizonezko bat atera da kantinera gisa, Antxil Jauregi Bidal. Malkoak masaietan zituela iritsi da San Juan plazara. Inoizko jendetsuena izan da urtengo alarde parekidea. Maite Bergara generalarekin batera, 1900 partaide inguru izan dira goizeko desfilean. Eta denen ahotan aldarri bat zen, emakumeek alardean parte hartzeko eskubida dutela. Egia da, jasela gara ateratzeko, alere ondo egon da, pero hori. Lotxagarria dela, 27 urte irandu duela ateratzeko guri ikustera. Nire ustez, matxista galanta bat da. Elkarrekin gindoazen momentu horretan eta esan diot gainera, osea, guau, alkate atera da eta geratuko era dena flipatuta. Bai, sorpresa izan da guztiontzat. Komentatu dute gero, komentatzen zela zerbait, agian urte hontan, baina bueno, nik ia urte guztietan entzun dut, eta azkenean inoiz ezen ateratzen, dirudi pausua eman dula azkenean, garrantzitsua eta beharrezkoa, ja. Ni ez nekien ezela ateratzen, baina orain ateratzea normala iruditzen zait. Bestela asko nabaritzen da bat nahiago duela bestea baino. Eta orduan nire ustez normala da. Alde batetik poza, atera delako, lehengo aldiz, ikusi digula, notatu dela hemen gaudela azkenez, baina ez aldetik penagarria da 25 urtetan bakarrik behin ateratzea aurten ez dela berriro presentatuko, badakilako ez ditula botoa galduko, baina positiboa izan da poza, ez? Osea, urrengoak ere egiten duten berdin. Bazela garaia, ez? Ez dakit, kosta zaio, tipo hori. 25 urte ondoren gauzak aldatu dira, beste itxura bat hartu dute eta tokatzen zen ikuste baitere. Gogo utxikin, uste dut ni, gogo utxikin eta tente. Baina, atera da, gutxienez, hemen gaude, hasi que a tope. Azkenean, da lehenengo aldia. Ez un poco de sangre, Santano, me cago en la mar. Eta azken egunek ez behar baten berri ere utzi digute, eren egun 57 urteko emakume bat hil zuten Iruñeko Ermitagaina auzoko anaiak. Tabernan goizeko 9 aldera Iruñean, emakumearen aurkako indarkeriaren epaitegiak behin-behinean espetxera bidali du larun batean Ermitagaina auzoan gertatu zen hilketa matxistaren usteko egilea. Zehazki, 57 urteko bikotekidea hiltzeaz gain, genero indarkeria eta tratu txar jarraituak leporatu dizkio astungarri gisa. 57 urteko emakume bat izan da Iruñeko Ermitagaina auzoan asteburu honetan erailketa matxistaren azken biktima. Gizon batek bikotekidea eta bazkidea zena hildu eta ondoren bere burua entregatu du udaltzaingoan. Erasotzailea eta biktima biak txinatar jatorrikoak dira. Ermitagainako anaiak tabernako bazkideak ziren, eta taberna horretan hilabete inguru zeramaten elkarrekin lanean. 100 lagun bildu dira igande eguerdian Iruñeko udaletxe plazan erailketa matxista salatzeko kontzentrazioan. Emakumeok 100 eraso mota jasaten ditugu gure egunerokoan. Feministok oso argi daukagu hori. Argi daukagunez arazo egiturazkoa dela. Sistema heteropatriarkalaren ondorioa. Eta ez dela etengo gizartea egituratzen duen matxismoarekin amaitu arte.
Kontzentrazioa isiltasunan izan da eta bertaratutakoen txalo zaparrada batekin baino ez da hautsi. Eguraldia lagun izan ez den arren, jende handan abildu da hilketa gaitzetsi eta biktimaren familia eta lagunei elkartasuna eta maitasuna adierazteko. Protestentzako tarte ere izan dugu asteburuan. Arabako mendiak aske plataformak Elgea mendin egin nahi duten zentral eolikoaren aurkako protesta egin du, babestu maite duzun mendia ekimenari bukaera eman. Argi utzi nahi izan dute energia berriztagarrien aldekoak direla, baina ez proiektu honen aldekoak, neurriz kanpoko proiektuak direlako. Zaldibarren ostiralean deialdia egin zuten Zaldibar Argitu herri plataformak, ekologistak martxan taldeak eta Euskal Herriko eskubide sozialen kartak. Azken asteotan irizpide izan da zabortegiaren inguruan jasotako txostena eta Arantza Tapia sailburuak alarmarik ez pizteko. Esan badu ere, alarma guztiak piztuta daudela jakin badakitela erantzun dute mobilizazioan. 150 milioi eurokoa izan daiteke. Herritarren gehiengoari kalte egin diezaiokeen proiektua bultzatu behar aldute instituzio publikoek ekonomikoki eta mobilizatzea ezinbestekoa daukagu. Beste eskualde Ingurumenarekin jarraiki uzta biltze garaia da eta Nafarroako nekazariak etengabe ari dira lanean uzta biltzeko makinak martxan jarrita. Zekaleak bilduko dituzte lur eremuetan uztailaren erdikaldera arte. Aunitzetan nazten zaigun arren, landa eremuak elikatzen ditu hiriburua eta lehendabiziko sektoreak bere biziko garrantzia du. Orain, urtean ereindako hazien fruituak jasotzeko tenorea heldu da. Uzta biltze sasoi bete-betean dauden Nafarroako nekazariak. Eta uzta biltzeko makinak ezker eskuin ari dira lurralde osoko, pentze eta lursaietan etengabe lanean. Deierri Aranera heldu gara, Nafarroako erdikaldeko bihotzera. Nekazariek uzta nola jasotzen ari diren kuskuseatzera. Izan ere, udaberri hasiera nahiko lehorra izan bada ere, bigarren partea oso euritsua izan da, eta uzta erdipurdikoa izaten ari da. Uzta biltzea eguzkiaren argia probestuz egiten duten nekazariek. Goizek ordu txikitan hasi eta eguzkia sartu arte, etenik gabeko lan jardun luzeekin. Izan ere, behin garia biltzen hasita, alik eta fiteskoen finitu behar dute bilketa. Garia ez dadin idortu eta lurrera erori. Bueno, hasi ginen ekainaren amaieran eta hautsi behar genuen euriaren gatik. Eta ukatuko dugu dena ondo bada, uztailaren azken egunetan edo horrela. Dena den, uzta biltzean atxeden txipi bat hartu dute asteburuan zenbait tokitan. Izan ere, azken egunetako euriteek eze utzi dutelako lurra. Oraindik ikusten deno berena dira guzkiloreak. Zeren euri asko egin du orain ekainan, eta hauek behar dute ur gutxi, eta daude terrible, zeren garia dago pizka bat txikia, eta baina bueno. Uzta biltzea bukatzen denean ikusi beharko da, ea udaberri aldrebes honek uzta txikitu ote duen ala ez. EAEko lehenengo esne behi baserri hezigarria Oiardon dago, Araban. Baserriko ateak ireki dituzte eta bertan izan da 11 telebista.
EAEko lehenengo esne behi baserri ezzigarria Araban kokatu dute. Leire Zaezek, 32 urteko emakumeak eta Jonek bere anaiak gurasoen gandik eta aiton amonen gandik ikasi dute nola zaindu, elikatu eta jetzi behi bakoitza. Gaur egun Oiardon duten baserriko ateak ireki dituzte umeek eta nahi dutenek bertan zer nolako lana egiten den ikusteko. Baserri familiarra, ekonomia zirkularra, animalien ongizatea, jasangarritasuna eta teknologia dira baserri honen gidalerro nagusiak. Bueno, ezigarria izan daiteke, esaten dugu horrela, umeek pizkat ikusteko lana dagoela hemen, ez da bakarrik esnea gestarena, garrantzitsua dela, baina bai guzti horren atzean dagoen guztia, baserritarrak egiten dute lana, hori bai da garrantzitsua, eta esaten diegu landa guztiak zaintzen dizkigutela, igual udari begira orain zuten arrisku eta sasiak kentzen dizkigute, zuteik murrizten dira, beraz da pizkat hori barneratzea pizkatxo bat umei eta datorrenari pizkat kontzientziatzeko hori dagoen, atzean dagoen lan guztia, ezta? Gero bai familiak egiten duten, ezta? Bai jateko, prestatzen dituzte larreak zaintzen dituzte, prestatzen dituzten bitartean, da pizkat hori, ezta? Haiek ikusteko dagoen lana, guzti horren atzean dagoen lana. Guzti honen hori, esne litro baten atzean dagoen lan guztia erakusteko, eta hemen bai ingurua delako ezin hobea, eta batez ere hemen daukagun baserritarra, Leire emakumea, gaur egun belaunaldi hori galtzen ari dela, eta beste belaunaldi bat jaio dela hemen, ezta? 32 urteko neska da, gaztea, eta erabaki du jarraitzea honekin. Hemen lantzen duguna, animalien ongizatea da hori fundamentala da, funtsezkoa da. Azkenean, behiak ondo egonda, esne bai ona izango da, kalitatezkoa izango da, ezta? Orduan behiak hemen daukaten ongizatea da helburu nagusiena, haiek ondo egoteko batez ere, eta bai prozesua eta esnea produzitzen den esnea ona izatega eta kalitatezkoa batez ere. Gero teknologiari begira asko laguntzen die gaur egun familiari, ezta? Hemen lan asko dago, janaria prestatu, garbitu, lan asko dago. Beraz, robota izatea haiei denbora ematen die beste gauza batzuk egiteko, ezta? Lehen dela asko esnatu behar ziren goiz, gestu behar ziren eskuz egiten zuten, orain badute robota, beharra dutenean joaten dira bakarrik robotera. Robot hori da gesteko robota, beha beteta dagoenean, gestu beharra daukanean, bera badoa bakarrik, garbitzen die errapeak, infrarrojo batzuekin tutuak ipintzen die, eta hori ordenadore ipintzen die tutuik, eta esnea ateratzen da. Eta horrez ez da egon behar baserritarra. Horrek ematen dio denbora beste gauza batzuk egiteko, ezta? Jasangarria garela esan dezakegu, gu azkenean lurrari bueltatzen diogu lurrak emandakoa, ezta? Azkenean jasangarritasun hori garrantzia dauka eta gu gara gai hori asimilatzeko. Produzitu duguna, gai gara hori produzitu duguna gero lan egiteko horrekin, ezta? Orduan, zirkularitate bat egiten du horrekin eta jasangarria garela esan dezakegu. Arabako Oiardo herrian dago Kaiku baserria kokatuta, Altubeko ordainlekutik 7 kilometrora. 80 hektaria instalazio espezializatuak eta 60 behi ditu. Familientzako eta ikastorentzako ireki dituzte euren baserriko ateak. Bertan ezagutuko duten nola ekoizten den 0 kilometroko litro bat esne. Nola hartzen duten esnea behietik. Robotak zeni esnekien uste nuen zen ikusi ditut bideoak, atera zirela jendea holan eta ez nekien hain aurreratuta zegoela baserriak. Nik ez nekien txutxeak ematen dizkioren. Ni 24 gradutik goia eta ezin dutela egon. Eta ez nekien
Osten dutenean esnea, beroa ateratzen dutenean, bero hori erabiltzen dute behientzat beroa edateko zergatik, ez zaizkio gustatzen urotza. Harritu nahi zergatik. Jaio berriak ja dituzte 40 kilo, gero 300 kilo, eta gero ja nagusia gehiago. Eta ere 300 kilo ere. Jaiotzen dira bakarrik beko hortzekin, goikoak egia. Hori flipatu dut. Behia bat dagoenean orduan, bakarrik ematen zaio lehenengo 7 hilabetetan esnea, eta gero beste 2 hilabetetan bakarrik lastoa zergatik. Ume aterakoetan, deskantzatu egin behar du. Asko ikasi duzu, ez da? Gustatu zaizue bizita? Bila. Eta Bizkaian Espainiako gobernuak uko egin dio Usansolo udalerri gisa erregistratzeari. Madrilek argudiatu du Usansolok ez duela gutxieneko biztanle kopurua. Sustatzeko nahian guztira, 125 gaztek parte hartuko dute ekitaldian. Kultura arloan, asteburuan ospatu da Irisarrin EHZ Festivala. Antolatzaileek azpimarratu dute arrakastatsua izan dela aurtengo edizioa. 12.000 pertsona bildu ditu 3 egunetan zehar eta 500 laguntzaileek baino gehiagok hartu dute parte antolakuntza lanetan. 27. edizioa izan da aurtengoa eta Irisarrin ospatuko den azkena. Hausnarketa prozesu bat emango da hurrengo kokalekua erabakitzeko. Milesker Irisarri eta betira arte! Gora EHZ eta gora egia! Animalia naiz eta Eskola begia gugira Gugira Eta Gasteizko jazaldiaren 46. edizioa gaur. Hasi da aurten Mendizorrotzako eta Printzipal Antzokiko kontzertu ez gain, beste hainbat lekutan antolatu dituzte ekintzak.
Eta informazio horrekin iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Esti Marquezen Desegin abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez, gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian dituzuela eskuragarri. Ongi izan eta bihar arte.